Kal jakintza zaleo, gaur gurekin Nari Alberde okegu, eta berarekin elkarrezketa bat egingo dugu. Deno dakigunez, Nari azkoitiarra da, eta hemen Ordiziko jakintza ikastolan, gazteleanako irakasle izan da. Eta hona hemen nire lehenengo galdera. Zuretzat zer da garrantzitsuagoa, irakasle izatea edo abeslaria? Garrantzitsuagoa dudarik gabe abeslaria. Bai, niretzat irakaskuntza lana da. Egun batzutan gehiago eta bestetan gutxiago gustatzen zaidana edo suertatzen dana, batzutan hobeto bestetan geizkiago, baina lana. Nik beti izaten dut loteria tokatuko baritzait, ez ditzatekera lanera joango, baina bai abestera. Nik ez da. Eta hainbeste gustatzen zaizula kantatzea. Txikitatik gustatzen zitzaizuna bestea edo... Ez, nire amak hori izaten dit batzutan. Nondi nora azizia ez, eta gehiago nintzen deporteak egiteko eta horako kiroletako eta hola. Bai solfeon apuntatu nintzen, baina beste danak apuntatu zirelako seguru eta pianoan eta hola. Eta gero, hor segitu nun eta hola, baina meretzat referentzia ez dago rumetan. Gehiago gaztetan bai hasten naiz musika asko entzuten eta musika, nire gustoko musika edo entzuten hasten naizenean nik uste hor sortzen dela. Gero egitera, musika egitera eramango nauna edo. Eta noiz ego zinean lehen aldiz agertoki batera? Unibertsitateko azkenengo urtean bizi ginen pixu baten eta nik etxean abesten nuen, gaina uste dut beste zuen ikaskide batek egin diola Jon Maiari. Jon Maiakin bizi nintzen pixuan eta beste batzukin. Eta, Jonek laguntzen zidan hitzekin eta hola, eta kontua daia pixuan abesten nula eta jotzen nula eta hola. Eta pixukide batek ingenieritza eskolan kontzertu bat montatu bertzun da deitu zion bati eta esan zen zu jo, beste batzuk lehenago eta hola. Ingenieritza eskolan zan da. Ez dakit nola, bai etxe zen. Eta nik ez dakizen bat urten izango diren 11 edo 12 urte. Eta zure impresioa zeintzuk izan ziren? Ez dakit egoera hartan impresiorik izaten da nire, nik lehenengo kontzertua ez duzu bizitzen da gauza bat, danok azkenean oso urduri zauden egoeratan daula ez dituzu bizitzen, nahi duzu bukatzea hasi denetik eta ez dakit, ez daukatola, jendeari gustatu zitzaiola eta egia da kontzertu horrek beste bi kontzertu atera zituela eta ez da bi kontzertu horiek egin ondoren baina izan nuela diska batzeko proposamena. Beraz, zerbait atera zen, baina nik ez duen bizi izan gauza ederra bat bezala. Eta, abestea gustatzen zaizu eta alduzu kantari asko gustatu zaizuna. Neureak beste batzuna. Beste batzuna. Bai. Ni musika egilea izateaz aparte musika zale amorratuan ez. Eta hor zaila izango litzakeen niretzat bat esatea. Abesti bat esatea. Ez dakit, kanpoko musika entzuten dut asko, bakarlari asko eta hola. Hemendik Mikel Laboa asko gustatzen zait. Bai, oso ondo. Eta Ruperre bai, eta nik uste. Ez nuke jakingo esaten abesti bat. Eta atzerriko kanta bat, beste hizkuntz batetan? Atzerrikoarekin berdina gertatzen zait. Bat esatea niretzat oso zaila da, ez dakit asko entzun dut Tom Waits, Neil Young, edo Nick Cave, horako jendea, baina abesti bat zaila da, abesti bat aukeratzea. Eta
Nola sortu zen zure musika talde hau? Bueno, egia esan sortu egin zen, horako zerbait bakarrik kontzertu bat jo nun horre... Ez nahiz akordatzen nola... deitzen den herri baten, Lekeiti ondoko herri bat Markinan. Eta nirekin gero jo zuten dut taldeak. Orain zenbait partaidek uraia egin dute eta duteko zenbait partai orduan dute jozun. Eta bueno, nik abestu nun lehenengo eta gero duteko gitarrista ni bere oso fansa nintzen eta berak esan zidan asko gustatu zitzaiola. Eta nik esan nion nahi zuen gitarra jo, eta berak esan zidan, bera etorri zela esatera, ia nik nahi nuen gitarra jotzea. Eta hola gitarrista, eta gero nirekin bateria jotzen duenak Fermin Muguruzarekin jotzen du baita bateriak, sasoi hartan egorriak zeuden. Eta esan zion, niri Fermin Muguruzak esan zidan diska grabatzeko lehenengo diska eta hola. Eta orduan esan zion, ez badauka bateriarik esan nik joko duela berarekin, eta horrelako bizitzan segun gauza txikietan aukeratzen duzu nahiz da zu ez konturatu, eta gero horrelako aukerak eta txiki horiek puntatzen zaituzte, zu bezalakoa jendearekin, ez dakit zuri ajedreza gustatzen bazaizu, edo ez dakit informatika gustatzen bazaizu, segura asko zautuko duzu jendeak kanpoko ajedreza gustatzen zaiona, eta musikare pixkat horrela, talde berdina gustatzen zaizkon jendearen artean da hola sortzen da beti. Eta hola sortu zen da gero, joan da, oraintxe azkenengo bira 5 musikokin egin dut, eta guretzat adibidez teknikoa ere bat gehiago da, taldean 6 eta ni 7 gara, horrela. Eta, denorakigu 3 disko egin dituzula, eta azkeneko hau Zebra, eta 3 diskoetatik badukezu bat gogokoena. Diskakin eta bestiekin eta gertatzen da argazkiekin gertatzen dena. Zein da gehien gustatzen zaizun argazkia, beti azkenan egiten duzuna, ez? Ikusten badezu oindala 7 urteko, baina adibidez aurreko diska oindala 7 urte izan, abiak. Eta zuk ikusten badezu oindala 7 urteko argazki bat, zer pentsatzen duzu? Bakala, ez? Etzea rekonozitzen, zuretzat zu etzea hori, ez? Eta orduan alde hor, eta ikusten duzu eduar, hor zenbait gauza gustatzen zaizkizunak, eta gero beste gauza, alde batetik musika da, baina gero beste gauza da, eta da hitzak, ez? Eta orduan oindala 12 urte nik buruan neuzkan gauzak edo hori ditudanak, ez dira berdinak edo berdinak dira, baina beste era batera. Eta orduan beti askoz gehiago rekonozitzen zara eta identifikatzen zera azkena egiten duzunik. Gertuago delako denboran eta ni orain gehiago nahizelako Zebran da ona, Zebran idatzita dauden testuak gehiago dira nireak edo gehiago dira ni oindala 12 urteko baino. Eta Zebra izenburuei nola hartu zitzaizun jartzea azken diskoni? Bueno, abesti batetik ateratzen da eta Zebra abestia. Eta, Zebra abestiak esplikatzen du zeati den Zebra abestia. Baina, aldaketa bati buruzko diska da. Eta, ez dakit ez, igual zerbait gertatzen zaizu bizitzan, ona latxarra. Eta aldatzen zara ez, baina, gero konturatzen zera, ez zela inbeste aldatzen ez, igual bestera batea ikusten dituzu gauzak, baina ez daude bestera batea. Igual zure ikuspuntua edo aldatzen da, horri buruzko reflexioa da, Zebra bera abestia, eta gero, asko gustatzen zeidan, sugerente da Zebraren raien kontua, eta asko ematen du, eta nik ez pentsatu baina eman du egia esan jendeak, gero idatzi digu, bidali dizkigu, etxe osoa daukat Zebrako gauzez. Bete eta jendeak oparitu dizkit, eta jendeak identifikatzen du gauza askokin,
eta hori, txau bezala. Eta, bueno, lehenko, elkarrizketa hor prestatzen, irakurri nuen web batean, zure azken disko honetan aldatu indezula musika estiloa. Eta laguntza bat izan zenuela, eta nola lortu zenuen laguntza hori, eta zeinen batek. Laguntza ez, diska honetan aldatzen dena da teknikoa alde batetik, laguna dena, Txap, Carlos Osenaga, eta beste alde batetik gitarrista aldatu zen, zirkunstantziagatik, lehen nerekin jotzen zuena bera beste talde bat zeukan, karrera bukatzen ari zen, edo ez dakiz zer, nire ideia zen bi gitarrista sartzea, batek ezin zuen, da azkenean besteak hartu zuen lekua, eta berak eman zion, bai nire aldetik bazeon intentzio bat, estilo horta juteko, musika asko entzuten dut eta era askotako musika entzuten dut, eta pixkat alde batetik abestia dago, abestia da bera, gorputza. Eta gero, segun eta nola jazten dezun hori, aire bat edo beste bat hartzen du, ez nahiz, hori da pertsona bat, edo trajeakin, edo txandarakin, edo traje baino garekin, edo bakeroekin ikusi, ez dakit, pertsona bea da, baino beste konnotazio batzuk, edo ez dakit, aldaketak ematen dira, bestia pixkat horrela dira, eta orduan nik momentu hortan igual musika hori entzuten ari nintzelako, edo baita nire ustez hitzak adibidez gordinago zirelako, egiazkoago, edo ez dakit nola esan, igual musika ere gordinago behar nuke, eta ez dakit. Eta, gutxu gara zenbat denbora behar izan zenuen diskoa grabatzeko? Grabatzeko? Grabatzeko hartu genuen inoiz baino gehiago, ez. Lehenengo bi diskak horrelako estudio handi baten bakoitza batean grabatu genituen, eta estudio handi horiek oso garestia dira, eta orduan bakarri daukazu presupuestuak ematen du hori aste bete egoteko lago zerbait, ez. Orduan nire apostua izan zen Berenean grabatzea, Tolosako gaztetxean grabatzea, han estudio bat dauka montatuta, Carlos honek, Txapek, eta gutxi gora bera, imaginatu, estudio handi baten, estudio profesional baten astebeteko presupuestuarekin, han egon neike hilabete erdi. Ze gaztetxe bat da, eta azkenean antzaude aspertu arte ez. Eta bakarrik fetxa kontua dago. Eta orduan alde horretatik, nik uste, asmatu nula baita eta pasatu genuen hilabete pasa. Batzuk gehiago eta beste batzutan gutxiago eta baina grabatzea, gero diska sortzea hori urtetako lana izan da. Eta zen arazu jendeari transmititzea diskonean? Zen nahi duten? Ja disko hau pasatu da, niretzat, ja kadukatu da, edo du. Eta ez dakit, ni nahi nun, ez dakit nahi ez. Ez dago beti intentzio bat egiten dezunean, nola, egia esan ez dut inoiz pentsatu entzulearen gana asko ez. Baina bai, benetan harritu nau izan duen harrera diskak. Eta ez dakit ez, eren egun igandean kilometroak egon nintzen, eta neska bat etorri zitzaidan, eta esan zidan berarentzat pasa zela, berarentzat nire kontzertuetan arraroena zela, igual beste kontzertu tipo baten ez, igual gai sozialak edo politikoak edo horrelako gauzak abesten diren kontzertu baten ez, jendeak abesten badu batera dena hartzen du indar bat ez, baina imaginatu insumisioa edo abiadura handiko trenik ez, ezak zer. Eta nire kontzertuetan zela eta niretzat ere arraroa da, sentimentuetaz hitz egiten jendea dago bat, diarreiten eta abesten eta hori da, ni benetan nik planteatu ez nuena eta diska honek eman didana ez. Jendearekin izugarrizko
erlazioa eta abestia jendeak hartu ditu oso bere bezala. Eta ni iaz hemen jakintzan neola, urte beten 40 kontzertu onden ditun, eta oraindik segitzen du kontzertua jotzen, eta oraindik jende asko tortzen da ikustera, eta pixkate bat aldekoak gaur geratuta gauden saiatzeko, orain. Ze ikusten dugu, esaten digute, oraindik eskatzen digute jotzeko, eta jendea nahi du entzun oraindik diska hori, eta da ez dakit, bai, oso asko zenbait jende bintzat sartu zaio barrura. Hori, bai, honena. Bueno, gontzea jakintza irakasle modura, eta zein ezu azken nila eta huetan? Hoxe, hombre, azkeneko hilabetean oporretan, naiz, zure bezala. Eta gero badira, zenbat hilabete, zure klasea hasi zeatela, hilabete. Ba, nire klasea hasi naiz, frantsesa ikasten ari naiz, tituloa ateatzeko. Eta gero idazten ari naiz. Ba, bueno, balizko diska edo liburu, edo euskal zer aterako den, edo litzateken, bueno, nik diskan pentsatzen dut. Eta hori, konposatzen, eta txakurrarekin paseatzen, eta frantsesa idazten. Oso ondo. Eta ze pentsatzen duzu etorkizunera begira? Ba, pentsatzen ez dudala nahi pentsatu. Etorkizunera begira, hombre, ni argi da, irakaskuntzan hau parentesi bada. Bueno, denboraldi bat edo bizi zaitezken euskatik, eta segun eta nola bizi edo superbizi edo baina, bueno, voltatuko naiz irakaskuntzara, eta, bueno, hor jarratuko den, bueno, nik uste izango direla beste disko. Hori bakarrik usten dugu, noiz eta nola eta zer. Eskerrik asko, entrevista. Eta, bueno, euskal jakintza zaleo, hurrengo batean ikusiko gara. Agur.